Kapazitate kargaz asko hitz egiten da, baina nire iruditzen zaik ez dela neurgailu egokia gizarte batean sortzen den presioa aztertzeko. Turismoa dela distribuzio hori okerren egiten duen sektoreetako bat. Gutxienez hemen dagoen turismo eredua eta orokorran Europako hirietan dagoenak oso gaizki banatzen du aberastasuna. Nik esango nuke nagusiki dela aktibitate ekonomiko bat ondorio sozialak, kulturalak, politikoak eta denetariko ingurumenekoak dituena. Nik uste badaukala erron nagusi bat ere norberarekin, gizadiarekin. Gizaki bezala denek dugu nolabaiteko interesa bestea ere ezagutzeko. Gertatzen dana egia da gaur egun aztertu behar da fenomeno lehenik ekonomiko bezala, batez ere azken 50 urteetan izan duen eraldaketa sakonagatik eta teknologiak ere izan duen eraginagatik eta noski ba gizartean bertako kulturan eta ingurumenean duen eragin eraginagatik. Eta noski hemen agian sartu dezakegu beste alor garrantzitsu bat dela hirigintza. Zeren kontuan hartu behar duguna da gizartearen gehiengoa hiri eremuetan kontzentratzen dela. Hortaz ere hirigintzarekin etxe bizitza, azpiegiturak. Neurria hitz egiten dagunean, neurtzeko ere ezberdinak daude, eta neurgailu bakoitzak, tresna bakoitzak, gauza ezberdinak neurtzen ditu. Eta niretzako hori oso garrantzitsua da, ze bakoitzak erabiliko dugu neurria, eta gero gainean neurri horretan interpretazio ezberdinak egongo dira, ezta? Orduan, baditugu neurtzeko era tradizional batzuk, indikadore hotzak esan genezakenak, zenbat turista edo sarrerak, guk sarreraz hitz egiten dugu, zenbat kontabilizatzen ditugun gure lekukoetan, edo zenbat gaualdi egiten duten, edo ze gastua duten, baina gero daude beste indikadore batzuk, edo neurtzeko era batzuk. Neurtzeko beste aukera horietan, daukagu ingurumenari lotuta dauden neurtzeko indikadore edo parametroak, eta baita ere gizarteari begira, edo kulturari begira, edo gizakiari begira ere. Eta iruditzen zait, hemen gertatzen dena da, neurri hotzak erabiltzen ditugula gizartearen kezkak eztabaidatzeko. Eta nik uste dut hori banatu egin behar dela. Kapazitate kargaz asko hitz egiten da, baina nire iruditzen zaik ez dela neurgailu egokia gizarte batean sortzen den presioa aztertzeko. Ze badago netzako gauza, esango nuke, ikutu ezin bat. Dela, hiritar batek, auzo batek duen pertsepzioa fenomeno baten aurrean, izan turismoa edo ez. Eta hori beti entzun beharra dago. Turismoa mugagabe aztearen aldekoek, ze alde honek hartzen duen horri, beti erantzuten diote, PIB-an egiten duen ekarpenari, sortzen dituen lanpostu kopuruari, eta olako, eta aurkenek esan duen bezala, sarrera kopurua, gaualdi kopurua, gasto, bataz besteko gastua, horiek dira neurgailuak. Hori nire ustez zuk esan duzun bidetik, trampa handi bat da. Komeni zaizkizun indikadorei bakarrik begiratzen diezu, eta beste batzuk ez dituzu neurtzen, ez dituzu horien parean jartzen, ez dituzu garrantzirik ematen, eta seguruna impactoaren edo jasangarritasunaren langa kuantitatibo bat egin nahi badugu ere, oso adierazle komplexu bat izan behar da, pila faktore kontuan hartzen dituna. Turismoa dela
distribuzio hori okerren egiten duen sektoreetako bat. Gutxienez hemen dagoen turismo eredua eta orokorran Europako hirietan dagoenak oso gaizki banatzen du aberastasuna. Nahiko garbia 2014-2015etik honea gertatu den azelerazio horretan edo turistifikazio prozesu horretan kapitalaren akumulazio bat eman da, kanpotik iritsi dira talde handi asko, bere lehenengo hotela jartzera Donostian, 50-60 hotel iriki dituzte eta horietako bakoitzak bere hankatxoa jarri du. Nik uste kopuru osoetan turismoaren diru sarrerak asko hazi direla, baina banaketan eredua hor galera handia egon dela, eta hori dela gaina seinalen nagusietako bat eredu honen kaltearen inguruan zen. Badakigu lehenago ere turismoa bazegoela eta bar, baina arazoa ez da zenbat hazi den bakarrik, baizik nola hazi den, ez? Nik uste etor dago lagakoa, nola hazi den, eta oso interesgarria da, zeren teoria, nik beti akademiek hartzen dut, ez? Arira edo mailera, baina Butlerrek bere bizitza zikloaren teoria 80. hamarkadan definitutako teoria, evoluzioa, turismoaren evoluzioa, batez ere ba, iaia garapen ezetik, esango nuke, heldutasun garapen ziklo baten barruan, aipatutako urrats gehienak, teoriak esan bezala bete ditu garapen turistikoak gure herrian. Turismoak ondatzen du saldu nahi duen hori. Askotan. Autentikotasuna saldu nahi du, baina salgarri izateko homologatu behar du eta produktu bihurtu behar du. Eta produktua izan behar du, errez konsumitzekoa, jendeak jakin behar du aurrez nola konsumitzen diren gauzak, orduan badakigu zer den Europako hiri bateko erdialdetik paseatzea eta dendetan erostea, badakigu zer den denetan oso antzekoa denako. Egin behar da. Eta eraldaketa eginez egin behar dugu. Eta nola hasi, zertan hasi, hori da nik uste dut, eta ez bakarrik turismoari begira ere, berriz ere hiriaren ikuspuntutik, eta ere ez litzaidake gustatuko aztea edo alde batera ustea, herri bezala, eskualde bezala, ditugun beste aukeretan. Daudela, gutxenez, bi aukera edo zer egin, bat kokreazioa bultzatu, sormena edo, ez dakita honola esaten da euskeraz, sormena ezberdinen artean areagotu, eta bestelako eragile eta talde ere sartu plangintzan eta ausnarketetan, gaur egun behar bezala errepresentatuta ez daudenak. Susmatzen dugun joera bat edo, bueno, susmatu ez, bizitzen ari gehan joera bat da, elitizazioarena. Kaltea bakarrik neurtzen dugu kopuru handietan, eta orain hiri asko, lurralde asko, kalitatezko turismoaren alde hitz egiten ari dira. Kalitatezko turismoa da ahalik eta jende aberatxearenari zuzendutako turismoa. Interes talde horiek ez direla bakarrik izan behar, esango nuke, sektoreari lotutakoak edo jarduera ekonomikoari lotuta, ez da ere bakarrik, esango nuke, auzo ze horietara, baizik eta benetan aukerak izan nahi baditugu, ez dakigu sormen hori edo aukeroiek nondik sortu daitezken eta hiri egiteko beste eredu bat behar dugu, partaidetza askoz ere dinamiko eta zabalago batekin eta turismoan ere. Erakunde publikoak beraiek enkargatu dituzten ikerketak egon direnean perzeptzioari buruz, turismoaren perzeptzioari buruz, eta agertu denean herritarren kezka altu bat, eta gehiago azteko borondaterik ez dutela, eta gehiengo handi-handiek esan dutenean,
erakunden egiten hasi direna izan da iritzi hori aldatzeko politika, ez egoera hori aldatzeko. Ikuste partaidetza eredu berriak gatazka gabeko prozesuak bultzatzeko. Eta hor ere horregatik ematen diotenik alako garrantzia, agian hitze ez duten haiek ere ekuazio berri hauetan eta partaidetza esango nuke tradizional honetan, eragileari begiratuz, publikoa, pribatua, horietatik atere beste talde batzuk eta beste ahots batzuk sartzeko beharra prozesuetan hasieratik. Azken 10 urteetan dokumentu guztietan, baino 100 aldiz esaten da, hau da, hau izango da, hau baina jasangarria, hau jasangarria. Gauza batzuetan ridikuluak izatea iristen dira, ez herri deitzen zaio jasangarria. Eta guk horren genuen hausnarketa zen desazkundeaz hitz egiten ari ginela. Eta hori zela neurria esateko, bueno, gure ustez oraingo egoera ez da jasangarria, jasangarri izateko behar dugu desaztea. Jasangarriaren, arduratsuaren inguruan urratsak eman beharrezkoak baditugu, baina... Baina azten jarraituta jasangarri izatea, hori da, hor dago pixkat malabarismoa. Bai, eta akademian dagoen debatea da. Ez da bakarrik Moscardo, Michael Hollek esaten dute estatuzela bat. Baina bestetik ere nire iritzia da, eta horre esan dudana da, desazkuntzak ekarriko luke egoera, tierra kemada egoera bat, eta hori ere ez dut bideragarri ikusten. Turismo jarduera dago zuzenki lotuta espekulazio inmobiliarioarekin. Eta da dispositibo bat hemen inbertsio inmobiliarioak dituen jendearen etekinak handitzeko, erakartzeko inbertsore berriak eta azkenean etxebizitza merkatuarentzako sekulako tresna da eta hori deskubritu dute orain dela kapitalismoaren fase honetan. Eta hori da Irimarken lehia eta horrekin dago erabat lotuta. Behin berriro, non dago niretzat arazoa dela presio turistikoak eta higiezin edo ez, sektore honek sortzen duen presioa bizitza, etxe bizitzaren inguruan. Azken finean, turismoa globalizazio barruan sortu den, ez? Bai, turismo masiboa esan edo masifikazioa globalizazioaren barruan sortu den fenomenoa da eta parametro hoietatik aztertu beharrekoak eta denak era parte, ez? Neurri handi batean. Bai, eta seinalizatzearen horrekin lotuta bai esango nuke, bueno, hemen behintzat ezetz, eta turistifikazioaren kontrako mugimenduan gabiltzanen artean ere oso txikia dela hori, umorea bai, umorea asko egin dugu eta egiten dugu, eta horri esker bizigea, baino bai daude beste lurralde batzutan askoz gordinago atera dena hori. Eztabaida hauetan askotan ateratzen da, HDN-erako eskubidea nola eskubide bat den, baina turismorako eskubidea ez da eskubide bat, hori da privilegio bat. Desazkuntzak eman dezake elitismo eredu batera. Hori eta egia da ere historiara begiratuz, atzera joanaz 100 urtetik onaz, turismoak beti izan duela egoiparreko ekuazio baten barruan, ez? Sortu den fenomenoa izan da, eta gaur egun ere hitz egin genezake ez dakita euskaraz nola esan, Global North, Global South, harreman ez, harreman egoipar globalaren harreman inguruan. Nomada digitalak turistak dira. Nomada digitalak aztertzen duzunean, behin berriro, nortzuk nora, eta nola, aztertzen badezu,
ba, berriz ere eredua, iparrego eredua errepikatzen ari da. Grafikoi begiratzen badiezu, hori horrek erantzuna dauka. Beste hilabeteak bete ala, abuztua eta abuztaia ez dira, jetxi. Orduan, hori ez da desestazionalizatzea, hori da bueno, reestazionalizatzea, ez dakit nola esan, edo da, denboraldia luzatzea. Ekartzen du bere baitan kontzentrazio handiago bat, ez eskaintza eta eskararen kontzentrazio handiago bat, hilabete batzutan, bestearekiko edo urtearoari begira. Eta turismoa beti lotuta egonda gure herrian, ez leku guztitan, baina gure herrian eta batez ere Espainiar penintsula edo Mediterraneoari begiratzen diogunean, uda egonaldiarekin. Karbon aztarnari begiratuz, ekimen edo evento handi hauek edo zenbait, ez? Gure egutegi horietan sartzen ditugun evento hauek zer nolako aztarna duten. Hiriburu bakoitzak Euskadiko erkidegora etorrita estrategia ezberdin bat hartu du horren inguruan. Helmuga kudeatzeko eredu berri batena. Hau da, gutxiago promozio hutsean oinarritzen den garapen eredu batean edo hazkuntza eredu batean eta kudeaketa eredu batera ematea. Orduan, zer esan nahi du? Ba, adimentsua den eredu horren barrun sartzen diran helmugak bere gain egiten dute, ba, sistema bat, helmuga kudeaketa sistema bat, bost ardatzetan artikulatuta dago. Ez dela beranduegi guretzako, beste leku batzuentzako beranduegi da, eta guretzako ez. Eta batez ere mugitu behar gehala, zatikan jokoan dagoena da potentea eta atzera ezinezko kalteak daude jokoan. Eta herritarrak azkenean mugitu behar gehala defenditzeko gure bizimodua, gure bizibaldintzak eta gure bizitzak. Gure auzoetan, gure etxe bizitzara sarbidera, gure harreman komunitarioak, horren defensa oso gauza garrantzitsua dela eta arriskuan dagoela. Eta baino garaiz gaudela uste. Denok gara turistak, hiritar bezala turista naiz, nire Euskal Herrian turista naiz. Eta ikusi nahiko nuke turista bezala disfrutatu dezakedan, maitatu dezakedan helmuga turistiko bat. Orduan niri iruditzen zait hortik jo beharra dagoela. Eta asko egitear dagoela. Nik uste mezu garrantzitsu bat izan zitekeen hori ez, badagola beharra talde interdisziplinar eta osnarketa sakona egingo duen talde interdisziplinar baten beharra badago.